eta bueno, pixkat kokatzearen bertsoa bizi gazte, esan dezagun aurten hasitako egitasmoa dela hain zuzen ere, bueno, gabezi edo zenbait galderi erantzuteko asmotan, ezta? Eta galdera nagusia dira gazteak euskarazko sorkuntzara nola gerturatu, ezta? Eta bertsoak nola baliatu bertsoa eta beste disiplina batzuk, musika edo rapa izan daitezkenak, jende gazte hori, 14-18 urte arteko jendea, euskarazko sormena bultzatzera, ezta? Orduan, zentzu horretan proiektuak bi zati nagusi ditu, lehenengoa hezkuntza arautura bideratuta dagoena, eta bertan Araba mailan 1000 gazterengana iritsi gara, eskualde guztietara iritsi gara, institutotan, ikastetxe eta ikastoletan 4 orduko ikastaro edo murgiltze saioak egin ditugu, hain zuten ere, bertsoa oinarritzat hartuz, baina baita beste disiplina batzuk ere uztartuz, musika eta rapa batez ere. Ondoren, ikastola eta ikastetxe guzti horietan amaierako ekitaldi bat egin dute beraiek parte hartuz, eta gero bertso saio batekin uztartuz. Hori izan da proiektuaren lehenengo zatia, eta oso gustora gaude lehenengo zati horrekin, 1000 gazterengana iritsi garelako, ikusi ditugulako gazteak euren beharri izanak eta desioak adierazten, eta abiatu dugu bigarren zatia. Da bigarren zatiak pixkat aisialdiarekin dauka lotura, eta hain zuzen ere bideoklip lehiaketa batean nolabait gorpuztu dugu. Bideoklip lehiaketa hori ere 14-18 urteko adintarte hortara eskaini dugu. Bertan bertsoa, musika eta rapa uztartuz berriz ere bideoklip bat sortzea izan da helburua. 12 bideoklip jaso ditugu, eta batzuk ere oso politak, eta gaurko honetan bertsoa bizi gazte egunean nahi izan dugu gazteak eta bertsoa berriz ere elkartu, eta bideoklip desberdinak erakutsi dira, saritu ere egingo ditugu, eta tartean ere eskolarteko finala sartu dugu. Gazteen egun bat izan zedin, eta gazte eta bertsoak Araban lotura hori bultzatzeko asmoz. Baina bakarrik ezin duguta, behar dugu denon laguntza. Mugi ditzagun gure gorputzak, bultzatuz irakaskuntza. Denok borrokan segituz gero, gaur hasiko da irauntza. Guintzate oso gustora gaudela jasotako harrerarekin. Ikusi dugu, asmatzen ari gara neurri batean uztarketa hori egiten eta bertsoa pixka bat modu zabalago baten eskaintzen eta baita ere teknologia berrien erabilpena nolabait uztartzen euskararen sorkuntzarekin. Eta nik uste dute 12 bideoklip lantaldeka osatzea. Horrek esan nahi du gaur 100 lagun gaudela bazkaltzen, horrek esan nahi du milaka ikusle izan dituztela bideo horiek jendartean, horrek esan nahi du bozkak ematerako orduan ere herri guztia implikatu dela, adibidez badakit Oiongo kasuan, 800 boto jasotzeko 3000 pertsonako herri batean eta euskal hiztunak hain gutxi direnean, horrek eskatzen du ehundoko lana etxez etxe eta eskolaz eskola, klasez klase, jendeak ere bozka eman zitzaion euren taldeari. Horrek esan nahi du ere, referentzia sortzen ari garela, euskarazko referentziak, bertsoarekin lotura dutenak, eta gaur ere ikustea Arabako gazteak bapatean eta euskaraz entzutea hori oso importantea da, eta gainera ikusita ze nivel eta ze bertso saio egin duten, agian bertso eskola berriak sortzeko eta egitasmo berria sortzeko abiapuntu ona izan daiteke. Gubintzat aurrera begira, ikusten dugu eremu hortan, adintarte horretan eragiten jarraitu behar dugula, erabilerari dagokionean bultzatu behar ditugula olako egitasmoak, sortzaile handiak direla gaurko egungo gazteak, baina hortarako ere bideak eskaini behar zaizkila eta hortarako aukerak. Beraz, datozen urtetan ere nik uste dut gehiegi aurreratzea ez dela izan behintzat, baina era honta edo antzeko egitasmoak egiten jarraituko dugula. Gutxienez bai gaztei eragiteko saiakera horretan jarraitu behar dugula aurrera, eta agian datozen urtetan bideoklipan itxura hartuko du, beste batzutan beste zerbaitena, baina gutxienez eurei aukerak eskaini behar dizkiegu, eta gaina ikusten du aukerak eskaintzen dizkiegunean erantzuten dutela, eta horren ispilu nik uste dute nahiko adierazgarria dela gaurkoa.